Bueno, vale. Honen bergara gu epe bizka bizkaitxarra ditzuk, eh? Bueno, ba, puntu erdi aurretik ezti bailez. Da, azkenengo. Azkenengoa. Venga, eh? Hau nahi baduzue bertara ino juen. Azken afaria da hori, eta dudatan enago, Jesusen aurrean maia, bere ogi, bere ardo, amabi apostoluak, amabi santuta mago, zuaitzetik eskegita, Judas pixka bat berago, Jesus emakume bati, eskua eman da arraro, Vatikanok ez du onartzen, kontrara zaizuei garo, guztia azaldu dut ja, ta lehiaketa akabo. Andonik ez du kantatzen, guztia esan da dago. Ba, hiru lerrotan, bat, bat, zera, unibertsitatea, unibertsitatea berak, zera, batez be, historia fakultate eta filologiakoak, ba, sartu dira tope, lakarra eta gorrotxategi batetik, baina bestetik, azkarate eta bere taldekoak, pe bai. Eta horrekia faltutasunaren alde Joseben, ba, geixen bat, filologa bentsat, zera, beren teoria batzuk, edo uste batzuk, edo berrera ikitaen bidez, heldutako ze batzuk, esate baterako artikuluarena, eta beste osa batzuk, ba, ea zalantzan jartzen zielako, eta, karo, etxako gustatzen apuntia galdatzea urtero, eta gainera, ba, arrazoi ematea ez dakite friki batzuei, ba, bakizue oso gorra dela, arrotasun akademiko eta katedratiko entzat, hori batetik, ez? Gero bestia da, bigarna da, zera, ba, beranduko euskalduntzearen arazo hori. Hori Espainiako historia liburuetan da, agertzen da, Araban, Gipuzkoan da Bizkaian etzala euskararik egiten, gara hartan. Eta honek, ba, teoria hori, ba, zakarretara botako luke, ba, ontzat emango balira. Eta hori oso, kutxuna maitia da Espainiako zantzako inteligentzian dako. Eta baleike horren atzetik botere faktikoak ere egotea. Guk uste ez dakigunak, baina, ba bueno, luke esango, eta egunen baten igarra bat jakingo, estaduko kloakak esaten diena atzetik ez dagoen. Eta horrek, bi horrek geixen bat. Gero euskal politikoen ezakintasuna eta ergelkeria, ba, egon da, erabakixak hartu dituenak izan dielako, hain zuzen, ba, tripartito abertzale bat, eta erabaki proaktiboak eta hartu zituena Lorena López de la Calle Sazar, eakoa, gero EH Bildun dagoena, eta, bueno, zera, ez? Da orduan, nolabait arko guztia geratu da kolapsatuta, blokeatuta, eta hola gaude, eta hamar urte pasatuta gero, ba, ez dakit noiz askatuko dan, epaiketa bera be, ez da ulertzen zergatik hamar urtean pasatuta gero, oraindik seinalatu gabe dagoen eguna, ez dago arrazoirik.